Bueno, eta hemen badaukagu gure protoboard, bale? Hau da, nolabait esan da, zirkuitu bat bezala, bale? Zirkuitu elektriko bat bezala. Orduan, hemen daukagu, ikusten baduzue, aldeetan karga positiboa eta karga negatiboa, bale? Hortik ailegatuko zaio energia, elektrizitatea, bale? Eta gero ditugu, ikusten baduzue, seriean, linean, dauden gauzatxoak. Orduan, zer gertatzen da? Demagun, vale, ilaratxo honetan konektatuta daukadala ni energia. Alde batetik gure plakara, vale? Eta bestetik, pues ez dakit. Beste kable bat, linea honi indarra emoten. Zer gertatzen da? Linea honetan konektatuta dauden beste gauza guztiak, izan daitezkela bombilla bat, bozgorailu bat, plaka bat, ez dakit, mando bat nahi duzuena, energia izango dutela ere, bale? Orduan honek errazten digu gailu asko izatea. Zergatik, honekin bakarrik izango genituzke 13 pin, baina honekin handitu dezakegu diferentzia hori, bale? Proiektu alditugu gauza pilo, bale? Hauek gure etxeko gauzetan eta horrelakoak ditugu, baina, klaro, asko handiagoak dira. Bale, azalduko dizuet zer erabiliko dugun. Alde batetik erabiliko dugu LED bat. Ikusten baduzu LED hauek daukate hanka bat bestea baino pizkat luzeagoa, bale? Hanka luzea izango da karga positiboa eta bestea negatiboa. Gero daukagu erresistentzia zertarako? Guk ematen badiogu indarra, gure txartelan, hortxe dago 5 voltioak, lurra eta Duan karga negatiboa beti lurrara konektatuago eta karga positiboa 5 voltioetan, 3 voltioetan eta Zer gertatzen da? 5 voltio horiek guztira joaten baldin badira bombilla honetara funditu alda edo bere energia azkenean llegatu momentu baten non amaituko dela, oso azkar. Orduan, erabiltzen dugu kasu honetan erresistentzia batzuk, bale? Gure kasuan, nola bombillak nahiko erresistentzia edo energia gutxi behar dutenez, pizteko hauek, kasu honetan, erabiliko dugu txikiena, bale? 200 eta 150 hartzen duen erresistentzia, bale? Eta gero ditugu hemen, bi kableak, bale? Kable hauek joango dira, zirkuituan eta gure Arduino txartelan, orain azalduko dudana. Bale, ikusten baduzue, nik froga bat egin dut lehenbizi, gero azalduko edo ikusiko dugu programatu duguna. Momentuz ez da jartzen programatu dudana zergatik ez dudalako jarri 8. pina eta berez ez dut egin. Horren demostratu nahi duzu dena da hau zirkuito bat dela. Eta ikusten dugunez dago karga positiba, 5 voltiotan daukadana dela kable berdea. Erresistentziara eta hanka luzera, eta gero hanka txikitxoa dago karga negatibarekin, eta hori lurra doa, lurra da GND, Orduan hori pizteko. Orain ere, behiratuko dugu nola diseinatu, hori, 8. pinarekin, pizteko, eta programatzeko, hori, piztu eta itxali. Eta azaldu bezala, bigarren erronka honetan egingo duguna izango da protoboard hori erabili eta, helburua izango da LED bat, bonbillatxo bat, piztea eta matatzea, Orduan horretarako jaten gara gure aplikazioa eta New Sketch, gogoratu, programatzeko erabiltzen dugula, nik honi deituko diot bigarren erronka eta LED hola deituko diot eta orduan egingo duguna izango da betiko lez pizten denean edo bidali behar diogu nora joan behar den pin mode kasu honetan aldatzeko 8. portu hau izango da bere irteera eta gogoratu jarri behar dugula puntora koma bestela errorea emango digu nire gertatu zait batzuetan gero digital bright nahi dugu
bidaltzen den konexioa edo, nahi duguna da lehenbizi energia emotea, zenbat denbora, pues, segundo erdia edo, vale, boste, 0,5 segundo. Eta gero, piztea, edo barkatu itzaltzea, gauza bera. Gogoratu, punto eta koma guztietan jartzea oso garrantzitsua, bestela errorea emango dizue, Noizbait errorea ematen badizue, begiratu ea punto eta koma guztiak ondo baldin badaude. Horrek, punto eta koma horrekin agindua bukatzen dugu, bale? Eta honi, pues, denbora pizkat gutxiago, 3 egun jarriko diat. Bale? Bale. Hau dana daukadanean, ikusten baduzue, konektatu behar dut nire txartela Arduino Uno, eta aurrekoan bezala. Konektatzen dut, Arduino Uno, eta lehenbizi gordeko dut nire erronka, vale, hemen gordeta izateko, eta gero aldaketak egin bar baldin baditut, edo gauzak gehitu nahi baldin baditut, gehitu izateko, eta gero, kargatzen dut nire txartela. Eta hau eta gero, erakutsiko dizuet, nola programatu, edo barkatu nola, diseinatu zuen zirkuitoa dana ondo joateko, bale? Bale, ikusten duzuen bezala, zirkuitoa berdina da, bale? Baina egin dudana izan da beste bi kable sartu, bale? Positibora, kolore berdinarekin jarri dudala, zuek ikusteko, eta negatiboa negatibora. Bale, zer falta zait hemen ni programatutakoa lortzeko? Kentzea 5 voltiotatik, bale? Eta hau, 8. pinean sartzea, bale? Eta, barkatu, 8. pinean sartuko dut, eta ikusten badut, orain bai funtzionatzen duela, bale? Zergatik, pin guzti hauetan 5 voltio dituzte jada, bale? Orduan, hemen jartzea edo hemen atzean jartzea, potentzia berdina emango dio. Zer gertatzen da, guk hemen pinetan programatzen dugula eta horatzean ez. Eta hemen ja, 8. pinean programatu dugunez, piztea eta itzaltzea, hortxe ikusten dugu, bale?